Kaixo, Santi Tardagila naiz, Donostiako EASO Politeknikoko irakaslea, eta gaur azalduko dizuet nola egin errastun batean harri txertaketa. Errastunak errestasunez manaiatzeko egurkia daukagu. Hau lakrea duen egurrezko makila da. Alkoholezko lanparatxo batekin eta beroaren bidez, lakrea bigundu eta errastuna bertan eusten dugu. Behin ostuta, lakrea gogortu eta lanean hasteko prest gaude. Harrien ahokadura egiteko eskuzko taladroekin brillante formazko barauts bat erabiliko dugu. Kasu honetan, 3 milimetroko harriak ditugunez, 2 milimetroko barautza erabili behar da. Errastunaren erdigunetik hasi eta alboetarantz abiatuko gara ahokadurak egiten. Errastunaren hariak atzapar modura erabiltzen dira harriak heltzeko. Zirrikitua egin ondoren, aliketa batekin zabalduko dugu harria bertan kokatzeko. Hariak itxi eta harria eusten zaio errastunean. Hau aliketa zapalekin egingo da. Harien burua konkabo formadun barauz batekin errepasatuko dugu. Honek itxura biribila emango dio eta inonez tragatzeko egokia da. Errastuna lakretik askatzeko berriro berotuko dugu lanparatxoarekin. Azaleran gelditzen zaizkion lakre apurrak gasolinarekin disolbatuko dugu. Errastuna leundu eta distira emango diogu ultrasonido makina sartu aurretik. Honek pieza garbitu eta harriak ongi txartatuak izan diren berrikusteko baliagarria da. Hala ez balitz bere lekutik aterako lirateke. Laburbilduz, hauek izan dira emandako pausoak. Lehenengoa, errastuna finkatu. Bigarrena, ahokadura prestatu. Hirugarrena, harriak eutsi. Laugarrena, hariak errepasatu eta bosgarrena, errastuna askatu eta garbitu.